Kaixo eta ongi etorri guztioi gaurko saiora. Gaurkoan, Ane Martijarekin egongo gera bere proiektu musikalari buruz hitz egiteko, eta ondoren Tamara Traverso izango dugu. Bere proiektuei buruz, eslakerria eta orekatu ekilibrismo eskola eta ekilibrismoari buruz hitz egiteko baita ere. Horren aurretik, has gaitezen gaurko efemerideekin. Gaurko egun batean, baina 1969an, Bizkaiko portuko langileek uko egin zioten Lemoizko zentralerako ziren materialak deskargatzeari. Langileen asanbladak erabaki zuen Covadonga ontziari boikota egitea. Piezen artean, ETAren atentatu batean kaltetutako erreaktorearen zatia zegoen. Beste pieza batek 51 tona pixatzen zituen, eta langileen boikotaren ondorioz ezin izan zuten deskargatu. Bordelera eraman zuten, baina han ere euskal langileekiko elkartasuna adieraziz boikota egin zioten. Azkenean, ontzi zaldatu eta Santanderrera eraman zuten. 1986ko egun berean, herri urratsera bidean zirenen aurka kargatu zuen Espainiako poliziak Behobiako ordainlekuan, Irunen. Kontrola jarrita, Hego Euskal Herritik zihoazenei Senperera sehaskak antolatutako ikastolen aldeko jaira iristea zailtzea zuten helburu. 2 kilometrotako auto-ilaran zain zeudenek, orduek aurrera egin ahala bide bazterretan hamaiketako eta bestelako ekintza zarindu nahi izan zuten itxaronaldia. Jendeari pazientzia agortzen joan ahala, protestak hasi ziren eta furgonetan iritsitako poliziek liskarren aurkako materialaz bortizki jo zuten errepide hartan, haien erruz ez atzera ez aurrera zeudenen aurka. 94ko maiatzaren 11an, intsumisioaren aldeko ekintza burutu zuen KEM taldeak Bilboko gobernu militarrean. Kontzientzia eragozpen mugimenduko 9 gaztek intsumisioa hitza margotu zuten eraikinaren horman. Polizia iritsi eta gazteak atxilotzera zioala, pinturat baldeak ustu zituzten beren buruetatik behera. Poliziak, orduan, plana aldatu eta gazteak identifikatu zituen, kausa administratiboa zabaldu asmoz, eta ondoren joaten utzi zieten. 2020ko maiatzaren 11an, Patxi Ruiz euskal presoak gose eta egarri greba hasi zuen. Murtzia 2 espetxean COVID-19 pandemiari aurre egiteko, segurtasun neurriak eskatzeko presoak antolatzen aritu zen. Eta zeinbait espetxe zainek heriotza mehatxuak egin zizkiotela salatu zuen. Lehenengo 12 egunetan egarri greba ere egin zuen. Gero, baraualdiarekin jarraitu zuen hilabete egin arte. Azkenik, 2021ko maiatzaren 11an, Israelek Gaza bombardatzeari ekin zion. Bezperan, palestinarren protesta batek ekialdeko Jerusalemgo Sei Jarra auzotik palestinar familia kanporatzeko epaia atzeratzea lortu zuen. Orduan, polizia Jerusalemdik irtetea exigitzeko Hamasek hainbat suziri jaurti zituen. Israelek hori aitzakiatzat hartuta gogor bombardatu zuen Gaza. 11 eguneko gatazkaren ondoren 230 palestinar, haietarik 60 haurrak, eta 12 israeldar hil ziren, eta Gazako 600 etxebizitza suntsitu zituzten. Errepasatu dezagun aste honetako agenda. Maiatzak 12an, asteartea, primeran zahartzen den zineman Matthew J. Sabilen Juniper. Mendillorriko zibiboxean izango da, arratsaldeko 6an, Doan, aurrez izena eman da. Asteazkenean, beste begirada bat, Xavier Bermudezen Leoni Olbido filma. Iturramako zibiboxean izango da, aurrez izena eman da eta Doan, arratsaldeko 6:30. Egun berean, arratsaldeko 7:00 Pompeloko zibiboxean, ikusi, entzun, txalo egin. Hitzaldia, disko formako hilarriak, Nafarroako ondare historiko eta etnografikoa. Larun batean ipuin kontaketa, El más anciano de los cuentos. Sarrera librea izango da, 12an Milagrosako zibiboxean eta arratsaldeko 6:00 Pompelokoan. Azkenik, Europako zinema. Jean-Pierre Dardenne eta Luc Dardenen Recien nacidas filma. Kondestableko zibiboxean, Doan, aurrez izena eman da arratsaldeko 7:00. Orain, gaurko komunikabideen azalak aztertuko ditugu. Diario de Noticias egunkarian horrela dio lerroburu nagusiak. 30 urtetik beherako funtzionarioen kopurua bikoiztu egin da Nafarroan 2020tik. Lehenengo puntuan, igoera izan arren, oraindik ere guztizkoaren 2% baino ez dira. Bigarrenean, ez zara milioidun bihurtuko hemen, baina arrisku gehiegi daude kanpoan, diote, kontakturik gabe. Argazki nagusian,
MV Ontius itsasontziko bidaiariak bata urdinak jantzita Granadilla de Abonako, Tenerife, portuan lehorreratzen ari zirenean. Honen titularrean, ebakuazio sakona. Antabirusak jotako itsasontziko bidaiari espainiarrak ospitalean daude 40aldian. Eskuineko berrian, Pepa Redin, Nafarroako familia medikuntzako elkarteko kideak dio. Lehen mailako arreta sistema desberdin bat behar dugu. Desfasatuta gaude. Ezkerreko berrietan, 17 urteko gazte bat zainketa intentsiboetako unitatean dago oraindik, noainen labankada zauritu ondoren. Azpian, gizon bat atxilotu dute Iruñean kalean emakume bat bortxatzeko saiakeran. Ondoren, Eskozia, Gales eta Irlanda formazio independentisten eskuetan. Jarraian, Barsak Madril garaitu du 2-0 eta liga irabazi du. Azkenik, Melerok eta Seglik irabazi dute Iruñeko maratoierdia. Diario de Navarra egunkarian horrela dio lerroburu nagusiak. Zahartzea bizkortzen ari da Nafarroan, bizi itxaropena handitzen den bitartean. Biztanleriaren laurden batek 75 urtetik gora izango ditu 2029-rako. Irudi nagusian, Ondius ontziko bidaiariak eta tripulazioa ontzitik ebakuatu zituzten autobusez larrialdi militarreko unitatetik. Honen titularrean, ebakuazio tentsua. Estatuak Ondius ontzia Kanaria ruarteetan inguratzea behartzen du. Presidenteak uko egin ondoren eta 14 espainiarrak Madrilen ospitaleratuta daude. Eskuineko berrian, biogas plantei 2 urteko moratoria eskatzen ari dira. Goiko berrietan, osasunaren arrobia galtzen ari da. Ondoan, Barça, ligako txapeldunak. Azkenik, 1000 atleta baino gehiago Iruñeko maratoierdian. Gara egunkarian horrela dio lerroburu nagusiak. Azterketak euskaraz egiteko eskubidea, eskaera bat senperen. Milaka euskerazalek parte hartu zuten atzo herri urratsen 43. edizioan, ospakizuna eta protesta eskutik esku joan ziren ekitaldi batean, berriro ere eta azterketak euskeraz egin ahal izateko eskaerak oihartzuna izan zuen. Argazki nagusian, Beraberak kopa irabazi du 4. segidan. Superamara Beraberak historia egiten jarraitzen du ilumen jokatutako portalan. Nagusitasun handiz gailendu zaio Atletico Guardes talde galiziarrari, eta kopa irabazi du berriz ere. Tartean, antavirus agerraldia. MV Ondiusetik jaitsi ondoren 40aldia eta zaintza. Bestetik, futbola. Zigorra Atletiken jariakortasun eta sondatasun faltagatik Valentziaren aurka. Eskuineko berrian, 2027ko apirilean beste zaintza sistema baten aldeko mobilizazio nazionala. Beheko berrian, Jim Sheridan, zinemagileak dio, gaur egun filmak egitea ia erresistentzia ekintza bat da. Euskal Herria irratiari dagokionez, honela diote berriek. Erik Etxart, aldarrikapenak ere egingo ditugu herri urratsen. 2 oztopo gehiago jarri dizkigute euskararen kaltetan. Ipar Euskal Herriko euskarazko irakaskuntza sehaskako ikastolek ziurtatzen dute. Ikasleak baso azterketak euskaraz egin nahi dituzte. Urteotako aldarrikapena izan da. Aurrera egin beharrean matematikako atala ere ezingo dutela euskaraz egin jakinarazi diete. Adierazi du Erik Etxart sehaskako lehendakarikideak. Horrez gain, ikastoletarako eskatuak zituzten irakasle gehiago ez dituztela izango ere ezagutu dute azken orduotan. Inoiz baino beharrezkoagoa da herri urratsen bidez babesa ematea gudenoi, hausnartu du Etxartek. Eskuineko berrietan, Goian, irakurzaletasuna pizteko irakurraldia. Biurdana BH-ik 25. irakurketa publikoa egin du gaur. Joe Paco kazetari estatubatuarrak idatzi eta marraztutako Palestina komikia irakurri dute Julen Gabiria itzultzailearen euskarazko bertsioan. Ikasleak, irakasleak, ikasleoiak eta kanpoko gonbidatuak Ikasleak, irakasleak, ikasleoiak eta kanpoko gonbidatuak txandaka aritu dira. Behan, Iruñarrok jaialdiaren 8. edizioa, maiatzaren 29 eta 30 Ziudadelan. Nafarroako 6 musikataldek parte hartuko dute eta eguneko giroa indartu nahi dute antolatzaileek. Behar duzun guztirako aseguru bat dago. Nire auto elektrikorako? Jakina, eta nire bizikletarako, Eta nire patineterako? Eta autonoma banaiz eta bajamoa nago? arazorik gabe. Badago zerbait nire maskotarentzat. Noski?
Bidaian goaz. Horretarako ere bai, eta behar duzun guztirako. Guztirako? Benetan? Bai, eta bai. Informazio gehiago aseguruak.laboralkutxa.eu-en. Bada beste modu bat. Kaixo eta ongi etorri gurera, zer moduz? Ongi, mentxe. Lehenik eta behin ezagutzen ezaituenarentzako hitza emango dizut eta hobeto azaldu dezazun, nor da Ane Martija? Ba oso neska arrunta, herri txiki batean bizi dena eta betidanik hor bizi izan dena. Esan, hiri handiak eta gustoko ez dituena, lasaitasuna bilatzen duena, 26 urte ditut, eta betidanik musika munduan edo ibili dena. Noiztikan hasi zinen zure proiektu pertsonal honekin edo azaltzeko moduren batera? 2021ean, pandemia ondoren hasi nintzen, nire musika sortzen edo estudioan sartzen, eta, ordutik ibili naiz kontzertutxoak ematen, eta hori. Nolatan hasi zinen, zerk eman zizun txispa hori ez sortzen hasteko, idazten hasteko edo estudioan esateko, ostras, hau ja, estudiora eramango dut. Bestiak sortzen egia esan, ez dut gogoratzen ongi, ze badakit institutuan nengoela eta orduan ja hasi nintzela bestiak edo sortzen, baina estudioan sartzeko grina beti esan dut bai sortu zitzaidala pandemia garai hortan, izan zen pixka eta hausnartzeko momentua, eta pandemia ondorengo urtean erabaki nuen estudio bat bilatzea eta nire produkzioak edo sortzen hastea. Orduan izan zen. Ane Martijaren proiektu musikala oraintxe bertan nun dago edo ze egoeratan dago? Berehala diska berri bat aterako dut, orain arte bakarrik singleak edo EP bat kaleratu nuen, baina oraingoan bai LP bat izango da. Eta, hortan pixkat nire estiloa ez dakit moldatu edo pixkat sakondu egin dut, bestelako soinu batzuk ere bilatu ditut, pianoaren bitartez, orain arte egin ez dudana, eta hori da, oraingoan dagona. Oker ez banago, duela gutxi kaleratu duzu kantu bat. Bai. Inorena izena du, ezta? Bai. Zer dio kantu horrek edo zer kontatzen du? Orain dela gutxi amak galdetu zidan, aber zeri buruzkoa zen, eta egia esan ez dakite, egia esan nion edo, nik bestiak idazterako orduan, nago momentu batean, eta agian gero kaleratzen direnean beste momentu batean nago, baina pixkat hitz egiten nuen, hori batzuetan ez dugula gure burua sentitzen inoren lehentasuna bezala edo, eta pixkat horri helduta sortu zitzaidan abesti hau. Zer izan dezake abesti honek edo, aipatu duzu, zure lan berri honek baduela beste desberdintasun bat publikoak ulertzeko edo zeintzuk izan daitezke desberdintasun horiek non nabaritu daiteke Ane Martijaren bigarren zati hau? Batez ere soinuan eta gehien bat, igual gitarrarekin nire gitarra jarraituko da entzuten, baina askoz ere soinu elektronikoagoak edo ere entzun daitezke, eta gehien bat oinarria izan da pianoan, eta orain arte adibidez pianoa nik enuen erabiltzen edo oso gutxitan. Orduan, letrari dagokionez ere uste dut geroz eta sakonagoak egiten ari ditu dela letrak, eta batez ere zuzenekoa aldatu egin dut guztiz, orain arteko kontzertuak akustikoak izan direlako, eta oraingoan ez dira akustikoak izan. Ados, gero hitz egingo dugu zuzenekoari buruz. Bai galdu nahi dizun letraren inguruan, aipatu duzu letrak agian sakonagoak direla orain, eta inorena bezalako, aipatzen zen honez, inoren lehentasuna ez izatearen sentsazio hori edo, bada zerbait nahiko, sentsazio pertsonal bat izan daiteke edo nahiko deserosoa hitz egiteko horri buruz. Erresagoa egiten zaizu
kantuak egitea zure sentimenduak azaltzeko edo hala ere ondo ematen zaizu komunikazioa? Ez, egia esan askoz ere erosoago nago beti idazterakoan, eta ere gehiago lehen aipatu dut, baina amak galdetu zidan abestiari buruz. Ez dakit hitz egiten, nik abestietan esaten dudanari buruz, oso zaila egiten zait. Nik abesterako orduan, gainera uste dut, esan nahi dudana edo kontatu nahi dudana adierazteko gai naizela, baina gero hitz egiterako orduan sentitzen dut hitzek egiten dutela kriston korapio bat nire hauan, eta orduan enaiz gai askotan horri buruz hitz egiteko. Eta gitarra batekin edo piano batekin hori adieraztea askoz erosoago egiten zait. Hala ere, kostatzen zaizu barruko sentimendu horiek ateratzea edo musikaren bitartez erreztasuna daukazu? Bai, musikarekin erraza egiten zaitegi esan, bai. Diskoari buruz hitz egin da, ez dakit zer kontatu dezakezun, zenbat kantu izango diren, zer kontatu dezakezun, noiz aterako den, nola dituko den? Ba, noiz aterako den, laizzer aipatuko dut, beraz oraindik ez dut esango, baina bai, oso gertu dago diskaren data, eta izena aipatu izan dut orain izan dudan kontzertu batean, bada hasi berriz, eta, bueno, 11 abestiz osatuta dagoela ere aipatu izan dut, eta horraino. 11 abesti? Bai. Gutxitan ikusten dira gaur egun hainbeste abestiko lanak, zergatik erabaki duzu horren lan luze bat egitea? Ba, alde batetik, argi nituelako 11 abesti horiek sartu behar zirela diskan, eta bestetik, pixkat nazkatuta nagoela, nik askotan diskak erosten ditut eta kotxean oraindik badut aukera diskak sartzeko, ze gaur egun ematen du ez dagoela aukerarik, baina niri gustatzen zait diskak kotxean entzutea, eta gertatzen zait oso motzak baldin badira, behin eta berriz errepikatzen ditu dela, eta orduan ematen du ez dakit errazago edo nekatzen garela. Orduan nahi nuen pixkat luzexeago izatea, eta lata guztiz ere ez dut gehiegi lortu, ze 11 bestiekin ere, 3 minutokoak izan da edo, berehala pasatzen zaigu. Ja, hortan arrazoia emango dizute, kotxeko bide erdian disko bukatzeak ez du inolako graziarik egin. Claro, bai. Kantak sortzerako garaian, nola egiten duzu? Zer dator lehenengo? Letra, melodia, ritmo bat, nola izaten da zure prozesua? Ba, orain arte uste dut gauzak, biak batera egiten dituela, melodia eta bai letra, baina disko honetarako adibidez, bai ohitura hartu dut eta izan da nahi gabe, ez kontzientetik hartu duan erabaki bat, baina lehenengo melodia ateratzen nuen. Melodia eta hortikan gero bideratzen nuen letra, ez dakit nondikan ateratzen zitean letrari buruzko ideiak edo, baina lehenengo melodia. Argitaratuko duzun disko berri honetan, badago kanturen bat sortzeko prozesua bera ezberdinagoa izan dena, edo denak izan duten nolabaiteko formantzeko sorkuntza prozesu horretan? Nik uste agian bereziena edo izan zela inorena eta, ez dut gogoratzen orain, besteren bat. Eta izan ziren zuzenean pianotik edo gitarratik hasita, horren ordez egin nuela ordenagailuan. Ordenagailuan, musika sortzeko aplikazio baten bidez, bilatzen nuen pianoko soinua edo, eta hortikan abiatuta. Orduan, bai, horiek izango ziren. Sortzerakoan, zeintzuk izan daitezke zure erreferenteak, ez dute zertan musikariak izan beharre, baina, zeintzuk izaten dira zure erreferenteak sorkuntza bide honetan? Ba, askotan aipatzen dut adibidez Gorka Urbizu, baina gero nire oraingo musikak ez dakit loturarik duen edo Gorka Urbizuk egiten duenarekin, baina bai, hemengo referente asko ditut, adibidez Idoia Surmendi ere izugarri gustatzen zait. Egia da diska honetarako adibidez, izugarri oinarritu naizela Taylor Swift, Sabrina Carpenter eta olako artistetan. Pixka bat denetarik orduan ikusi dezakegu. Bai, eta nire musika estiloak entzuten ditudanak egunero, ikusten baldin baituzu eta pasada bat. Badago,
asko, etortzen diren musikari gustatzen zaita galdetzea. Asko aipatzen dute musikariek kostatzen zaiela kantu bat bukatutzat ematea. Zuri berdina gertatzen zaizu edo argi izaten duzu? Ba, depende. Batzuetan izan daiteke egun bakar batean sortzen dudan zerbait izatea eta listo hola uztea. Gertatu izan zaita bestiren batekin 11.000 buelta eman ondoren, azkenean gorrotatera eta alde batera uztea. Orduan ez dakit, nik uste hortan eragin handia duela bakoitzak ze momentutan dagoen edo bakoitzak, bueno, zer nolako bizipenak jaso dituen eta oinarriak dituen idazterako orduan, baina bai, depende ez dut zergatik berdina izan behar. Diskoan zehar, aipatu dugu inoren apixka zerri buruz joan daiteken, ze beste gai lantzen dira diskoan, zerri buruz hitz egiten da? Ba, bueno, oso gai sakonak uste dut landu izan ditu dela. 2024an EP bat kaleratu nuen eta horrekin kontzertu pila bat izan nituen, baina aldi berean ere gertatu zitzaidan arazo pila bat izan nituela ahotsan. Eta orduan bizi izan nituen hainbat egoera zailak eta orduan pixka eta hausnarketa handia egin nuen, horri buruz idatzi nuen. Bueno, azkenean ahotsa gaizki izateak ere eraman ninduen emozionalki ere zegotea oso eroso edo. Eta bai, letra oso sakonak egin dituen. Eta batez ere, diskaren izenburua erabaki nuen, hasi berriz, niretzat batzelako hori, hasiera berri bat, eta horri buruz ere idaztean dut. Sentitzen duzu proiektu musikal bat hastea edo, bueno, zerotik, dagoeneko ez da zerotik, baina hasi zenuenean, zaila dela? Bai, eta konturatu naiz, karo, nik ez dakit orain arte nola izan den, baina konturatu naiz orain gaur egun adibidez oso zaila dela aurrera eramatea, batez ere, sentitzen duelako izugarri bizko presioa, sare sozialetan eta hortan aktibo egoteko, eta ni naiz hortarako batere ona. Ez dakit nola egiten den prozesu hori, ez dakit, askotan ere antsietatea eragiten dit horrek, Instagramean edo ez dakit, TikTokean, nik ez dakit zer egin behar den, eta nabaritzen dut hori aurrera eraman behar dela, hori mantendu behar dela, eta orduan alde horretatik bai nabaritzen dut zaila dela. Baina beste aldetikan, ez dakit, nik beti esan dut, nik musika egiten dut musika gustoko dudalako, beraz alde horretatik lasai nago. Eskertzen dut gai ateratzea, ze hori buruz galdetu nahi nizun eta hitz egin nahi nun. Ze iritzi duzu gaur egun sare sozialek musikaren panoraman duten garrantziaz? Ez dakit zer esan, egia esan niri kostatzen zait izugarri. Izugarri, ze benetan artista bezala, bueno, zuk ere esan diazu artista zela, orduan nik uste bilatzen duguna badela besterik gabe gure musika kaleratzea eta guk egiten dugun hori jendeak entzutea. Eta niretzat irudi bat izatea, behin eta berriz errepikatu behar izatea, jendeak entzuteko, ez dakit, niri askotan iruditzen zait gehiegi, baina ez dakit. Ezkenean suposatzen dut aurrera eraman beharko dela eta horrekin bizirau. Ez dago, beste aukera hundirik gaur egun. Zer moduz ikusten duzu Euskal Herriko musikaren panorama? Bueno, azken urtetan oso anitza ikusten ari naiz eta bai, egia esan artista asko ikusten ditut, egia da, betiko kontua dela. Irrati batzuetara heltzen baldin bazara, ematen du lortuko duzula zure bidean jarraitzea, eta egia da, betiko gudan edo bagaudela, ez? Ematen du ez baldin bazara gai nunbaitera heltzeko, zure musikak ez duela aurrera egingo. Baina izugarrizko artistak ezagutu ditut, hain ezagunak ez direnak, eta niretzat
primerako artistak dira. Orduan, bueno, egia da alde batetik badagoela, hori badaudela artista pila bat, eta niretzat bereziena bada hori oso anitza dela gaur egungo euskal musika. Zu, nun kokatzen zera, estena horretan? Ez dakit. Egia esan ez dakit. Kostatzen zait izugarri, nire burua irudikatzea nun baiten, eta ez dakit. Bueno, bidean, auskalo. Agian estenan ez dakizuko kokatzen, baina kontzertuetan bai, kontzertuak aipatu zu eman dituzula, zenbat kontzertu eman dituzu dagoeneko, edo zenbat kontzertu falta zizkizu emateko oraindikan? Zenbat eman ditudan ez dakit egia esan. Ez dakit, ez ditut kontatu, ez. Eta, bueno, zenbat geratzen daizkian, espero asko geratzea. Zer dute zure kontzertuek berez izan dezaketena, beste batzuekin alderatuz? Bueno, orain arte beti esan didaten ere kontzertuak badirela oso naturalak, ez dakit, kontzertuaren herrian nik edozein gauza esan dezakedalako, naizelako pixka tola pedrada handia duen pertsona bat, baina bai, ez dakit niri gustatzen zait adibidez publikoak nirekin parte hartzea, baina orain zaila dago, ze oso abesti gutxi ezagutzen dira edo kaleratu ditut, baina bai, bueno, goxotasuna bilatzen dut beti. Kontzertuetan eta lortzen duzu publikoarekin bilatzen duzun konexio hori? Bai, orokorrean bai bilatu izan dut eta normalean bai lortzen dut. Zer sentitzen duzu holtzara igo baino lehen, mikrofono aurrean jarri baino lehen, zeintzuk izaten dira zure azkeneko sentimendu edo pentsamenduak? Egia esan, orain arte beti esan dut naizela urduri jartzen den horietakoa. Eta azkeneko kontzertuan urduri jarri nintzen, baina benetan oso urduri, eta uste dut izan dela, hori lehen aipatu dudan formatu aldaketa horrengatik, oso urduri jarri nintzen, eta egia zen enekin ez da zertan nengoen pentsatzen, uste dut dena aldatu egin zitzaidala, edo momentuan dena ahaztu egin zitzaidala, eta ez dakit. Baina normalean bilatzen dut pixkat, hori lasaitasuna eta gozatzeko gauza bat dela, azkenean gustatzen zait musika, gustatzen zait zuzenekoan gertatzen dena, orduan bilatzen dut lasaitasun hori eta goxotasun hori. Imaginatzen dut dagoeneko diskoa prest dezuela eta zuzenekoari begira zerbait prestatzen ariko zeratela. Badago momenturen bat, zuen kontzertutan berezia izaten dena, edo hunkigarria, edo emozionantea, edo dena delakoa. Orain arte, hori formatu berrian kontzertu bakarra izan dut, eta izan da programa baten parte izan den kontzertu motz bat. Orduan, orain arte, ez dizute esango, baino, hemendik aurrera, espero dut, zenbait abestietan edo, hori, orain esan dudan bezala, abestiren batean edo beti bilatuko dut hori publikoak parte hartzean nolabait, eta besterik gabe, gustora egotea. Nora jo nahiko zenuke musikalki? Auskalo. Ez dakit. Ez dakit ze nik denetarik entzuten dut, lehen aipatu dizudan bezala. Orduan, jarraituko dut gustatzen zaidan hori egiten, eta momenturen batean, ez dakit beste estiloren bat edo gustatzen baldin bazait, ni prest bilatzeko, hortan murgiltzeko, baina ez dut inongo helmuga zehatzik, orduan, etorriko dena, etorriko da. Laizter argitaratuko duzun hasi berriz, lan berrian, zer espero duzu publikoak sentitzea? Besterik gabe nirekin edo, nik idatzitako horrekin konektatzea, eta, esan dakoa, kontzertuetara hurbiltzea eta gozatzea. Azken niretzat musika hori da. Eta orain, Ane Martijarentzat zer dator? Esan dizudan bezala hori, ekainean kaleratuko dut LP berria, eta badut LPa aurkezteko kontzertu bat, eta hortik aurrera ere beste kontzertu batzuk edo
planteatzen ari zaizkit, orduan, bueno, hori izango da, eta estudian jarraituko dut abesti berriak sortzen, eta hoxe. Akaso jendeari izango diogu, Azpare, saretan jarraitzeko, nahiz eta gustatzen ez zaigun informazioa jasotzeko modu errezena, hori izaten da. Bueno, Inorenak kanta kaleratuta dago, ze espero duzu kanta horrek egitea, ze bide espero duzu egitea? Bueno, alde batetik, esan dizuen bezala oso letra sakona du abesti horrek, baina badu nire ustez abestu daitekeen eta errepikatu daitekeen eta buruan geratu daitekeen letra bat, orduan espero dut hori, jendeak gustoko izatea edo, eta kontzertuetan nerekin batera abestea. Hane, ezagutzen ez zaituenari, zer esango zenioke? Nola azalduko zenioke nor zeran eta zer egiten duzun? Esango nioke, ez dakit, musika gustoko duen pertsona bat naizela eta besterik gabe ez dudala musika egiten zerbait lortzeko helburuarekin. Noski beti amesten dugu, ez? Eta, zerbait lortuko banu eskertuta egongo nintzateke, baina egia esan zorte handia izan dut aurkitu ditudan bi produktoreekin eta horri esker nago hemen hain gustora eta nire proiektuarekin hain ilusionatuta, eta orduan hori, besterik gabe musikaz gozatzen duen pertsona bat naizela. Bukatzeko pare bat galdera botako ezkizutane. Musikak laguntzen du bai norberak bere burua ulertzen eta bai bestea ulertzen? Nik uste baietz. Bai. Izan daiteke musikaren bitartez edo izan daiteke beste norbaitek ere idaztean bere emozioak edo adierazteko edo gai dena, baina nik uste beti badagola zerbait hitzen ordez errazagoa egiten zaigun zerbait gure sentimenduak eta adierazteko, eta kasu honetan niretzat da musika. Orduan, nik uste erraza dela niretzat adierazteko eta baita beste pertsona batzuek ere nik idatziteko hitz horiek hartzeko eta agian gauza bera sentitzeko edo beste gauza batzuetara bideratzeko. Zure kantuak zureak dira edo entzuten duenarenak? Oso galdera ona. Idazten ditudanean nireak eta kaleratzen direnean nik uste pasatzen direla jabetza aldatzen da. Bai. Bukatzeko Ane, Inorena argitaratuta, laster hasi berriz, LPA, eta horrekin batera aipatu duzu aurkezpen kontzertu bat ere egongo dela. Zergatik joan beharko gineke kontzertu horretara? Ane berri bat aurkituko dutelako, eta besterik gabe, musika berria ezagutu nahi baldin badute, hortxe dutelako gonbidapena. Mil esker, Ane, gure etortzeatik. Ez dakit, bukatu baino lehen beste zerbait aipatu nahiko zenukeen. Ez, oso gustora nahi zela eta eskerrak eman zuei. Mil esker zuri ere etortzeatik, plazer bat izan da, beraz, hurrengora arte. Bai, aia. Behar duzun guztirako aseguru bat dago. Nire auto elektrikorako? Jakina, eta nire bizikletarako, Eta nire patineterako? Eta autonoma banaiz eta bajamoa nago? arazorik gabe. Badago zerbait nire maskotarentzat. Noski? Bidaian goaz. Horretarako ere bai, eta behar duzun guztirako. Guztirako? Benetan? Bai, eta bai. Informazio gehiago aseguruak.laboralkutxa.eu zen. Bada beste modu bat. Gaur, goizean giro lasaia eta arratsaldean eguraldia zertxobait egozagonkortuko da. Goizean egun sentiko behelainoak desegin ostean, ostarte zabalak nagusituko dira. Hala baina, eguerditik aurrera, odaiguneak ugaritu eta trinkotu egingo dira, eta lurraldean sakabanatuta zaparrada batzuk botako ditu. Iluntzetik aurrera, odeitza arinduz joango da. Hego mendebaldeko haizea ibiliko da, baina kostaldean eguerdirako ipar mendebaldera aldatuko da eta arratsaldean barnealdean. Horren ondorioz, kostaldetik gertu maximoak pare bat gradu jetxiko dira,
eta 18-19 inguruan geratuko dira eta gainerako lekuetan aurreko eguneko balio berdintsuetan geldituko dira. Aste artean giro motelagoa izango dugu, eta ezegonkortasuna ere zertxobait handiagoa izango da. Kantauri isurialdean goizean bertan zerua lainotu xamar egongo da. Arratsaldean bero hodeiak iparraldetik hegoaldera zabalduko dira, eta zaparradak egingo ditu. Baliteke zenbait tokitan trumoitsuak izatea, batez ere barnealdean. Haizea ipar edo ipar-ekialdetik sartuko da eta temperatura maksimoak zertxobait jaitsiko dira. Kaixo eta ongi etorri gurera, Tamara, zer moduz? Kaixo, oso ondo, oso gustora. Eskerrik asko kontaktatzeagatik. Mila esker zuri gurera etortzeagatik. Lehenik eta behin, ikusentzule guztientzako, nola aurkeztuko zenuke zure burua? Eske pilo gauzak egiten ditut, baina orain gehiena da orekaria, artista edo sormena egiten dut, denetarik, oso mugitua naiz, oso aktiboa, eta hori, asko gustatzen zait gauzak egitea, eta denetarik ez dakit. Konkretatu behar dugu. Ikusi dugunagatik, oreka munduari oso lotuta zaude, ekilibrismoan hainbat proiektu dituzu. Ze lotura duzu, zer da zuretzako ekilibrismoa eta nola iritsi zera mundu horretan hainbeste sakontzera? Orain bertan niretzako ekilibrismoa oreka niretzako bizitza da. Orain daramat 10 urte edo gehiago, nire bizian oreka arloan bizitzen, baina ez bakarrik orekan altueran edo artistiko gauzak egiten. Sino bai, baserri baten bizi naiz, nire hortua dekot, oioak, eta englobatzen da guztia niretzako. Orekan zuzen ibiltzen eta bizitzan ere zuzen joaten. Baina batzuetan, desestabilizatzen gara, bilatu behar dugu berriro non dagoen gure puntu zentro, bi eskinak edo bi estremoak egoten bazara edo ezagutzen badituzu, gero dakizu non dago zure oreka zentroa. Hau arlo guztiekin, janiariarekin, lanarekin, erlazioekin, eta, klaro, nire pasioa da mendigainetik ibiltzea eta oreka disiplina asko erakustea edo irakastea, eta, oreka da nire txako guztia. Nondik datorkizu pasio hau? Ikusten da, hitz egiten duzunean, dagoeneko hitz egiten duzu pixka bat barrutiko sentsazio horrekin. Nondik datorkizu hau? Txikitatik gustatu zait pilo bat, ni nintzen tximinoa. Hor nengoen futbol zelaian, futbola egiten, eta bai, kanastan igotzen, eta barandietan burutz bera, eta pino puente eta espagaza egiten, eta ez nintzen joan gimnasia ritmikora egitea, eta ez ezer, bakarrik eskolako hezkuntze fisikoa edo hori, gimnasia zen niretzako, eta hor, asko gustatzen zitzaidan hori. Gauzak egitea mugitzea, korrika egin, saltoka, piri bueltak, denetarik. Baina gero, oreka, nire bizian gero, beste gauzetan ibili nintzen, perkusioa egiten, nik egon nintzen 7-8 urte perkusio afrikarra egiten eta kajoia jotzen, bi talde ezberdinekaz, eta igual kontzertu batzuk egiten, eta hori. Eta hor igual ez nuen kirola ez zegoen nire bizian, izan zen musika. Baina gero, bapatean, eskalada etorri zen nire bizitzara. Eskaladan hor, mendietan igotzen, 5-6 urte,
zazpi ez dakit, hortik, lesio bat hartu nuen, eta gero, slackline. Slackline ere, 10 urte eta lehenago ezagutu nuen, baina ez nintzen egon, ikasketarekin egon nintzen, eta 2-3 hilabete, eta listo. Baina gero, 10 urte pasata gero, berriro etorri zen slackline ere bizitzara. Karo, atxamarra txarto neukan, eta ezin nuen eskalatu, hasi nintzen, ezagutu nuen pertsona bateri, Ederral Badre deitzen dena, eta berarekin hasi nintzen hori egiten. Slackline eta highline, gehiena highline. Da, orekaia mendietan edo ibai gainetik, edo, gero hitz egingo du hortaz, nahi baduzu, baina, niretzako flipante izan zen, en plan, ez nuen pentsako, 10 urte eta gero berriro egongo naizela orekan ibiltzen. Eta ja hortik, gauza asko, acroyoga, aeroyoga, yoga, pillo gauza. Denetarik. Bai. Aipatu duzu, highline, eta baita ere, slacklinearekin ere bai, jende askok ikusiko du hor arriskua. Zuk, zer ikusten duzu hor? Ke ba. Niretzako, eta ikusten dudana da, kirol, ez dauka, gaude lotuta, beti gaude lotuta. Gero ere sokak, bi segurtasun mota daukate, ez bat, normalean ez da apurtzen ezer, baina daukogu soka bat, gero behan beste soka bat, gero inguratzen dugunean, igual zuaitzak edo, arrokak edo, zeo zer zutabeak edo, bi soka daude, eslingat deitzen dira, dena dau bitan. Gure arnesa, gero daukogu soka bat, eta batzutan bi anilla ere. Azkenean, futbolean, saskibaloian, ez dakit, zenbat kiroletan, daukate lesioak denbora guztietan. Eta gu ez. Gu jausten gara airera, eskalatzen duzunean, jausten zara arrokara. Eta ez da ikusten hain arriskutsua, baina ez dakit. Funambulismoa ikusten edo jendea geratzen da, funambulismoa hori kablea egiten dute. Ez dugu egiten kable gainetik da soka bat. Soka laua bat, planoa. Así que ez da arriskua. Ez dago arriskurik. Daramagu urteak ja soketan ibiltzen eta daukatugu ja conocimiento, ez dakit nola. Baina dakigu nola jartzen dira gauzak, ez gara, en plan, novatoak. Jendea etortzen da hasi berriak eta geratzen dira tipo, ja dakite guztia. Ez, behar duzu denbora, dena ikasteko nola jartzen den, zuk bakarrik ezin duzu jarri soka bat, eta zu bakarrik ezin zara egon soka gainean. Egon behar da norbait zurekin, eta hori, dena ondo egin da. Ze nire bizia maite dut. Nola joango naiz horra, ezin da. Tamara, zein da ekilibrismoak edo orekak eman dizun ikaskuntzarik handiena? Gero, ikasi dudan gauza guztiak, ez dakit orain da momentua horretaz hitzeko, baina esan lasai. Nik ibiltzen naizen, nik sokara egotzen naizenean, altuera baten, berdin da altuera hori, 10 metro, 20, 30, 50, berdin da altuera zen ni, dauka soka bat, metro eta erdi. Eta ni jauziko naiz hori bakarrik, eta gero igoko naiz. Eta hori da bizia. Bizian zaude bizitzen, pasatzen da zeo zer, jausten zara. Eta ze egiten duzu? Gora joan ez, eta aurrera joan. Da, niretzako izan da, igual, azken 5 urtean pasatu ditut gauza forte, dueloak eta hori, pertsonak joan dira, eta ze pasa da, kostatu zait. Guztiei kostatzen zaie hori, emozionalki edo, baina eukidot hor oreka, eta disiplina hau irakasten dizu, egon behar zara
lasai, soka gainean, arnaza hartzen, puntu batera begiratzen, aurrera, beti aurrera. Eta ez dizu importatu behar kanpoko jendea zer pentsatzen du, zer esaten du, animatzen badizute edo ez zaude hor zurekin eta mentalki, fisikoki, emozionalki hori guztia landu behar duzu, gestionatu behar duzu. Hasieran ikara asko ematen du, gehieneri. Eta hori, gestio hori ez dute, dau jende asko ez du aurreratzen. Segeratzen da hor mentalki, en plan ikara, eta ezin dira irten. Gero dau jendea igual lasaiago eta nik esaten diet, en plan, jauzi behar zara, ez euki ikara jauziera. Honetan nahi baduzu egon, jauziko zara milaka bider. Milioi, bilioi, ez dakitzen bat bider jauzi naiz ni 7 urtean ja soka gainen, orain ja ibiltzen dut, baina hasieran jausten zara guztik, eta frustrazio hori landu behar dozu. Ni lehenengo urtean edo esaten nintzen, utziko dut, egingo dut, eskalada berriro. Ez, geratu nintzen hor, eta bapatean, 50 metro jauzi barik. 100 metro jauzi barik. Nire gehiena izan da, 180 metro ibiltzen jauzi barik. Asko ematen dizu, pertsonalki, fizikoki, mentalki, emozionalki, egiten da hor lotura bat, igual yoga arloan esaten dutenean hori yoga da union edo lotura, denen lotura, horekan bebai. Eta bizitzan, ere. Bikain etorkitzuko baipatzea, justo horri buruz ere hitz egin nahi nuen, ekilibrismoak edo badu bizitzarekiko metafora oso erres bat hor begibiztan. Zenbaterainoko lotura dute orekan mentalak edo emozionalak fisikoarekin, batez ere zure praktikan nabaritzen duzu hori? Mentalki da gehiena. Igual jendea etortzen da fisikoki super landuta, ez dakit zenbat muskuloarekin, eskalada itzen duena, eta ez dakit, baina gero igotzen da sokan, eta zekaga, en plan, ezin du, en plan, bere mentalki edo emozionalki sentitzen du hilko da, jauziko da eta hilko da, baina ez da pasatuko hori, eta hori dauka como tipo, zure buruari esan behar diozu, ez da pasatzen ezer. Eta egin, eta jauzi, eta bota, eta berriro. Hori ikara, kendu arte. Baina, kentzeko praktikatu behar da. Jendea geratzen da gero, tipo, hemen dauz, nik ikusten dut, nibelak dauzela, ez? Igual, jendea etortzen da, jauzten da, pupupu, eta bapatean ez du nahi jauzi. Eta hartzen du soka, ez hartu soka, jauzi, karo, ez dute nahi jauzi, gero igo behar dira, nekatzen dira, eta karo, ez bat dira jauzten, ez doazte aurrerantza. Ze daude hor preparatuta, zutik jartzeko eta bapatean, pup! Karo, ez dira igotzen, hartzen dute soka jauzi baino lehen. Haiek bere buruari esan behar diote, ez da pasatzen ezer. Baina bizitzan bezala, hori da. Mentalki da gehiena, niretzako highline oreka eta mentala, emozionala, eta gero fizikoa. Gero fizikoa praktika da, hori guztia dakigu, baina mentalki ez dugu lantzen, inorrez digu esaten eskolan ezinon nola egiten da, ez? Hemen ikasten da. Nik aipatu behar dizut, ikaragarrizko oreka kaskarra daukadala. Emozionala ez dakit, baina hori beste baterako utziko dugu. Eta galdetu nahi nizun, teknikoki, zu soka gainean zaudenean, zeintzu dira erabiltzen dituzun teknikak edo pentsamenduak edo hor mantentzeko, aipatzen zenuen aurrera begira, puntu bati begira edo baino? Hori. Beti denok hasi gara lurrean. Bi zuhaitz artean,
amabos metro soka batekin, karrakarekin, tentso dago, ez da mugitzen asko, bueno, tentsioa dago eta tentsio hori zure gorputzan sartzen da. Soka dauka 5 zentimetroko hori grosor edo. Eta, bueno, igotzerakoan beti norbaitekin zaude eta hartzen dizu eskua. Eta hor, euki behar duzu, zure gorputza euki behar du linea bat. Ez burua, horrela, burua, sorbalda, gerria, eta oina egon behar da, linea baten. Ez bultzatu zure gorputza aurrerantza, eta ez. Linea mantentzen baduzu, hobeto izango da. Gero, guk erabiltzen ditugu besoak, oreka zuzentzeko, gure oreka zuzentzeko. Ze, zu bazaude horrela, palo bezala, makil bezala, ez duzu behar, ibiltzen dutenan pilo bat ez dute mugitzen ia besoak. Hasieran hasieran egiten dugu horrela, eta, karo, gauza da, mugitzea, baina lasai. Begirada aurrera ere. Enfokatzen bazara, hori kontzentrazioa da. Puntu batera begiratzen baduzu, hor, puntu horretan. Aurrera. Ez begiratu berantza, ze berantza ia zuru gorputza zer doa. Tipo berantza, no? Lurrera ikusten duzunean, jauziko zara. Ja jendea egiten du lurrera begira eta ja saltoka. Ja joaten da, ez da joaten aurrera. Así que horregatik begirada egon behar da aurrean. Eta gero bebai, oinak zuzen bata bestearen aurrean, ze hasieran igual gure gravitate zentroa dau gure zabelan, eta jendea pentsatzen du, igual horrela eskina, oinak tipo de costado, horrela ibili alda. Baina, karo, ze pasatzen da, zu oinak jartzen badituzu horrela, zure gorputza ere doa horrela. Horregatik, oina bata bestearen aurrean, ez pisatu zure oinak, ze jendea joaten da igual pausu txikiak ematen, ez duzu eman behar handiak, baina ez hain txikiak. Tarte bat horrela. Eta, bueno, pizkatxo bat, belauna ere egon behar da flexionatuta. Ez tirante, ez berantza flexionatuta. Pizkatxo bat, hor, eukitiko, tipo mogimendu bat hor, zuzentzeko mogimendua. Hori dira, karo, hori dena integratzeko, behar dituzu, ez dakit, igual, segun jendea, egun berean gurutzatzen du, ikusi dut, jendea soka gurutzaten lehenengo egunean. Ze, esaten badiozu, ze zuzendu behar du, errezagoa da. Ez du, bera, ikusi behar, bera ez dakiz egiten du, txarto. Horregatik, nik kanpotik ikusten dut, eta hori, hau nola, hankak hori, eta gurutzatzen du. Gero ni igual, nire hasieran ez dakit, 5 egun, 3 egun, eta ja gurutzatu nun. Baina dira, ja denbora, ezke hau jendea pentsatzen du, ezke ez daukat oreka. Ez daukozu oreka, ez duzula landu. Praktikatu, eta ez dakit marraztea, ez dakit ezer marraztu, ikasi, egin, ez gara jaiotzen dena jakitzen, matematikak, irakurtzen, dena da horrela, ikasi behar da. No, eske, txarra naiz, ez. Txarra ez duzula egin eta listo. Dena praktikarekin eta burugogor bazara. Horrek laguntzen du, ez buru gogorra izateak. Pizkatxo bat, eta gustukoa izan, igual, atrebido eta badakit ez da denontzat. Baina dena ez da denontzat. Igual, futbola igual da denontzat, edo ez. Eta, igual, oreka munduan ez gaude asko, baina, igual... Bueno, aukera daukadanean praktikan jarriko ditut zure aholkuak laguntzen didaten. Karo. Zure proiektu buruz egiten, Tamara, horietako bat, Slackerria da. Zer da Slackerria, konta eguzu? Slackerria da Euskal Herriko Slackline eta Highline elkartea. Eta orain dara maguia, igual pandemia ondoren izan zen, lehenengo topaketa.
Bai, horren bilo orekari elkartu ginen, en plan pandemia eta gero, egingo dugu elkarte bat, pinpipin, ze gaude batzuk Bizkaian, beste Gipuzkoan, beste batzuk gutxiago Nafarroan eta Araban. Eta hori elkartu ginen. Berrogei bazkide gara, hasieratik, eta jende berria etorri da, ere. Eta, egiten duguna da, topaketa egiten. Osea, ni hasi nintzenean ez zegoen elkarte hau. Baina ni hasi nintzen, 6, 7, 8 pertsonak elkarte barik ikasi zenuten ere, baina urte asko zebilen ja egiten, Nik etorri nintzenean orain dela 6-7 urte, ia dena ja zegoen, nola esaten da, ya estaba todo creado. Osea, orain dela 10 urte, sokak beste modu batera ipintzen ziren, orain errezagoa jartzen dira, materiala ere segurtasuna gehiago dauka, eta pertsona hauek, elkartu nintzenean nahiekin, dena erakatsi zidan. Ni hor neska bakarra nintzen, eta, denak denak ibiltzen, eta nik jausten. Eta, ni gero ikasi dudana nola egiten da eta hori, jenda etorri denean ikastera, ni resiente ja neuka nire ikasketak, eta niretzako erreza izaten zen berari esatea lasai egon, eseri, ez dakizet. Igual ja daukate hori astuta, eta igual, hor empatia ikusite, niri burua ikusten nuen nor. Eta niretzako erreza zen esatea nola egin. Eta niretzako elkartea da, nik eukidudan, hori, irakatsi didatenak, niri bidea erreztatu didate, edo erreza egin didate, nik horrela denok elkartuta ze gauzak ezin uste dut bakarra ezin direla egin, elkarte bezala hobeto egiten da, eta motivazioarekin, taldeko motivazioa laguntzen dizu aurrera joaten, eta bestei jende berria etortzeko, eta, oso polita da, elkartzen gara, ezakit, nahi dugu hilabetero ia minimo elkartu, baina batzutan igual, denboraldi ona egiten dudanean, astero elkartzen gara. Igual hilabete bat ezin gara elkartu. Gero ni bizinaz baserri baten, eta horre, en el bosque, hor albon dekogu soka batzuk, eta lagunak etortzen dira praktikatzera. Eta hori gure gauza da, highline eta slackline praktikatzea, digo da, jendea. Errez, astea kirola honetan, ez da kirola, baina guretzako bai. Eta laguntzen dugu jendei. Jendei, zu bakarrik ezin duzu soka bat jarri, hor gainen. Horregatik elkarten gara eta... Erresagoa da dena elkarrekin egitea. Eta partekatzen dugu, gure irakaskuntza edo ikasketak edo esperientzia edo guztia. Tamara, pixkanaka bukatzen juteko, beste proiektuari buruz ere hitz egin behar dugu. Ekilibrio eskola bat ere badaukazu, ez da? Bai, oreka eskola, orekatu deitzen da. Zer egiten duzu bertan? Bertan orekari buruzko jarduera ezberdinak egiten ditugu. Nik hasi nintzen igual yoga formakuntza atera nuen, gero aeroyoga, gero akroyogan arloan egon nintzen da yoga bikoteka eta akrobazikin eta eskalada
gero slacklinea, malabareak, zirkoko gauzak ere, akrobaziak, pinoak, horrelako gauzak, eta gero, bueno, orain dela pandemia ondoren ere, Eder Albarezekin elkartu nintzen, orekatu sortzeko. Zebera, egiten du, bueno, yoga izan ezik eta horre gauzak, patinajea egiten du eta ere parkurra. Eta hor ikusi nun, karo, ni beti egon naiz, nahi dut nire gustuko gauzak lotu. Eta batean, oreka izan zen nire gustuko gauzak. Eta berarenak ere. Eta esan nion, ia, egiten du zeo zer? Eta, bueno, zure gauzekin nire gauzekan, hor dako orekatu, dela oreka eskola, eta udaletxetik, eventotik, ikastoletik, denetarik egiten du. Ez dakogu eskola finko bat. Deitzen digute, eta kamioiarekin, daramagu material guztia, eta aukera dokozu kontratatzeko, igual. Gehien egiten dugu da, slackline eta malabare tailerra. Gero, yoga, acroyoga, aeroyoga, eskalada, parkour, akrobaziak, malabareak, eta uste dut, listo. Zer ez duzu egiten? Orain gustuko dut ere egitea musika berriro eta arte buruzko gauzak ere. Nahi dute beste proiektu bat sortu, igual orekatu arte deituko dela, igual oreka eta arte lotuta, zebe bai hori nideko tartea barruan eta gustoko dut ere egite gauza horiek. Adibiliko gara orduan, ea horrelako zerbait entzuten dugun. Tamara, azkeneko galdera bat botako dizut. Zer esango zenioke, ekilibrismoari hasieran aipatu egunez, beldurra izan diezaioken bati, nahiko lukeela praktikatu baita ere, baina, zalantza daukala, zer esango zenioke pertsona horri? Lehenengo kontaktatzea niri, ikustea igual sartu orekatu.com, hor ikusiko duzu zer egiten dugu eta nire kontaktua da hortik, edo Gmaila, edo ere Instagrametik orain, balance_highlife deitzen naz, gero orekatu bai dago beste kontu baten, bai deitzea eta esatea, kaixo Tamara, deitzu, nahi dut ikasi, nola egin aldot, eta esango dit, etorri, topaketa batera, edo parke batean geratuko gara, ez dakit zenbat pertsona, edo zu bakar, ikusiko dugu nola egin aldugun, eta ze aholkuak behar ditu pertsona hori, ze batzuk ez deitzen dira, highline egin aldot, eta nik, slackline egiten dozu, ze printzipioz ibili behar da, eta ez bazara ibiltzen lurrean, zaila izango da. Así que, hori. Eta, nahi dudana orain, beste proiektu bat da neskei hau erakustea. Ze, egon naiz orain evento baten, funambulismo baten, evento baten, Caminando por las nubes deitzen dena, Queda de cable, eta 30 pertsona tailerrean 28 neskak ziren. Eta hemen slackline eta highline egiten dugunean, orain gaude 40 bazkide, 5 neska. Eta nire objektiboa da, aurten, slackerrien elkartea, izatea erdi mutilak, erdi neskak. Eta daukator, justo orain elkartuko naiz 5 neske horrekin, eta antolatuko dugu topaketakera, hemendik nik Amorebitan bizi naiz, daukat Durango, Amorebita, igual hemendik hasiko gara, topaketak egiten, eta nesken artean, hor sentitzen dena beste gauza bat da. Osa, nire mistoa gustatzen zait, baina nesken artean beste gauza da deko. Ezin da esan hitzekin. Sentitzen da. Sentitu nahi duenak bertaratu da dira, eta... Bai, eta nahi du lagundu, neske askori, eta, mutuiei ere, denei. Tamara, mila esker etortzeagatik, ez dakit bukatu baino lehen beste zerbait aipatu nahiko zenukeen? Aprobetxatuko dut, nire hurrengo beste proiektu. Aurrera. Oreka eskola, orekatu, txikia geratu zait.
Ados. Eta, karo, dauz igual udaletxetik eta deitzen, eta, karo, ez daukat jendea monitoreak, bale? Igual, eta daude pilo gazte, aizialde arloan egiten dute lan edo udalekuetan eta igual, gauza berriak sartu behar dira horra, ez? Eta hasiko naiz, orekatu eskolaren formakuntza, goi mailako formakuntza bat sortzen. Ados, nik vale. nahi dut, irakaslea izateko nire gauzekaz. Vale. Joa, kroioa, eslaklan. Eta horrekin, haiek eukiko dute, tresna gehiago, udalekuetan edo gauzak itzeko, eta gero bebai, igual irekiko dugu poltsa bat, lanekin, deitzen digutenean, asko, monitoreak eukitzeko ze ez daude. Igual zirko arloan daude batzuk, baina ez gara asko. Eta hori alde batetik, eta beste alde batetik, igual highline formakuntza sakona egitea. Ze eslakerria arloan partekatzen ditut nire irakaskuntza eta esperientzia partekatzen ditugu, baina nahi baduzue sartu, urte batean, sakondu, igual hilabetero, asteburu baten, tipo master bezala, ez? Egiten duzu urte batean, bederetzi modulo, eta urte batean zau mendietan ibiltzen. Hori izango zen nire gustokoena. Ez dakit igual irailean edo hasiko bada, baina bai, hori nahi dut esan. Adibiliko gera orduan. Vale, ezkerrik asko. Tamara, eta, urrengora arte, espero dugu urrengo batean egin izatea. Vale, bai dago remigia hortik, urrengoan remigiarekin. Hori da. Hitz egin behar dugu. Tamara, mi esker eta urrengora arte. Vale, zuri, eskerrik asko. Agur. Behar duzun guztirako aseguru bat dago. Nire auto elektrikorako? Jakina, eta nire bizikletarako, Eta nire patineterako? Eta autonoma banaiz eta bajamoa nago? arazorik gabe. Badago zerbait nire maskotarentzat. Noski? Bidaian goaz. Horretarako ere bai, eta behar duzun guztirako. Guztirako? Benetan? Bai, eta bai. Informazio gehiago aseguruak.laboralkutxa.eusen. Bada beste modu bat. Hau izan da gaurko saioa. Mila esker gurekin egoteagatik eta bihar arte. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.